Oso polita da gaurko lehenengo irakurgaian Isaias profetak aipatu digun metafora. Hain zuzen ere, jainkoaren hitza konparatzen du euriak, urak, lur edo lurrean eukitzen duen, esan genezake, eragin mesedegarriarekin. Lurrak, ura, euria behar duen bezala, eta euriak, urak mesede egiten dion bezala, baita ere jainkoaren hitzak hala egiten du sinistunaren bihotzean, sinistunaren ariman. Horretarako jainkoaren hitza entzun behar dugu, edo irakurri behar dugu, edo hausnartu behar dugu. Eta beti fedez eta eskerronez. Eta kasik gu ohartu gabe ere horrek mesede egingo digu beti gure bihotzean. Jainkoaren hitzaren premia baitaukagu. Alde batetik jainkoaren hitzak argia ematen bai digu. Beste aldetik ere janaritu egiten gaitu, sendotu egiten gaitu, eta guk ulertu dezakeguna baino eragin askozaz ere handiagoa eta mesedegarriagoa dauka jainkoaren hitzak guregan. Horregatik ezinbestekoa dugu entzutea, irakurtzea, hausnartzea jainkoaren hitza. Eta gaurko evangelioan Jesusen parabola bat entzun dugu. Denok dakigu Jesusek izugarri estimatzen zituela parabolak, bere erakutsiak nolabait jende gehiagori helarazteko. Pentsatu behar dugu garai haietan ez zeudela orain ditugun baliabideak. Esate baterako Jesusek esandakoa grabatzeko edo gero bideotik beste nonbaiten transmititzeko bakar-bakarra entzun zezaketen bertan zeudenek. Bertan egonda, hoixezan Jesusen hitza entzuteko modu bakarra. Eta Jesusek nahizun, berak esandako hori jende gehiagok ezagutzeko aukera izan zezala. Horregatik, modu alde batetik, gero akordatzeko modu egokian aipatzen zituen Jesusek gauzak, eta baita ere bere entzuleari pensaarazi nahi zion, bere barnean, bere buruan, bere bihotzean, hitz horiek modu eraginkorragoan geldi zitezen. Horregatik erabiltzen ditu Jesusek parabolak. Beste modu askotara erakus daiteke, baina seguru asko Jesus hasi izan balitz, bai, honen inguruan 7 puntu esango ditut eta gero batzuk akordatuko ziren, beste batzuk ez, 5 jarriko zituzten edo 4, baina Jesusek nahi izan zuen bere parabolen bidez gu ganaino aiatzea berak erakutsitakoa. Oso parabola edarrak ditugu, modu askotakoak, batez ere gehienak jainkoaren errukiaren ingurukoak ditugu, baino gaurkoa nola baitere jainkoaren hitzak, jainkoaren graziak guregan duen eraginaren ingurukoak. Eta Jesusek aipatzen dizkigu lur ezberdin, esan genez, zenbait lur ezberdin guregan erro daiteke. Hazi hori, jainkoaren hitza, jainkoaren grazia, baino gero modu ezberdinean har dezakegu. Horregatik, alde batetik, aipatzen digu, halako leku harritsu batzuk, bertan hazia erori, baino berehala jaio eta hiltzen zena. Eguzkiak erretzen baizun. Beste aldetik, aipatzen digu, beste lur batzuk, baita ere arantza artean eta belartxarren artean, baita ere haziak bere fruitu eman, baino belartxar horrek, arantza guzti horiek egiten zituzten ito. Eta azkenik lur ona aipatzen digu Jesusek. Nik esango nuke denok ditugula hiru lur klase horiek guregan. Eta saiatu beharra daukagu guregan lur on hori izaten. Edo behintzat jangoikoari hoixe eskatu behar diogu.
Baino, ez dezakegu esan, bai pertsona honek lur ona dauke, beste honek lur txarra, bestek ez. Denok ditugu lur klase guztiak, hala esango nuke, eta eskatu behar diogu Jangoikoari batez ere eduki dezagula lur ona. Guregan bere haziak fruitu ugari eta fruitu ona eman dezan. Hoixe da eskatu behar dioguna bihotzetik. Hortarako eskatu behar diogu bere hitza, lehen esan dedan bezala, fedez eta eskerronez har dezagula. Humiltasunez jakinda ze gauza haundia den eta gu zein txiki geran. Eskatzen diogu bada Jesusi bere hitz eder hauek entzunda, bere parabola hau hausnartuta, guregan halako eragin mesedegarria eduki dezala.